Ostalaritza establezimenduak udalak Sanferminetarako proposatu duen edalontzi berrerabilgarriaren sistemari atxiki altzaizkio. Alsasu auziko zigorra berresteko eskatu dio fiskaltza gorenari. Ferrazek Maria Txibiteri ohartarazi dio ez diola abala ematen abiatu berri duen bilera erronda egiteko. Balizko gobernu aurrerakoiak EH Bilduren abstentzioaren beharra leukakeelako. Patxi Zubizarreta euskal idazlearen Julian Winsonen hegaldia liburuaren aurkezpen musikatua egingo du asteartean Kondestableko Zibiboxen 7:30 aurrera. Apustu etxen kontrako mobilizazioak hasi dituzte Santuzelaia auzoan. Gobernuak eta osasun erakunde profesionalek tabakismoaren aurkako hezkuntza proposamenak egin dituzte. Nafarroan kontsumitzen 14 urterekin hasten dira. Kulturak herri kultura tradizionala zabaltzeko proiektuetarako laguntzak eman dizkie 15 nafar entitateri. Atzo hasi ziren Sanferminetako hesia jartzen. Datozen Sanferminetarako Iruñako udalak mantendu egingo du edalontzi berrerabilgarriaren sistema. Eta erabilera edatzen jarraitzeko, lehen aldiz bat egin nahi duten ostalaritza establezimenduek ekainaren 14 arte jarri aldira udalarekin harremanetan. Epe horretan eskaerak hartatu eta beharrezko edalontziak egitea bermatuko baita. agenda21@pamplona.es helbide elektronikora idatziz, 948 420 telefonoan edo WhatsAppen bidez, 686 591 zenbakira bertan eman behar da izena. Iazko Sanferminetan Iruñako udalak sustatutako edalontzi berrerabilgarriaren sisteman honako hauek egin zuten bat. Aldezarreko tabernen 130%, peinen 180% eta jaietan eremu publikoan baimentzen diren barra guztiak, foruen plazan, zezen plazan, labrit pilotalekuan, zein kolektiboei utzitako guneak. 505.986 edalontzi berrerabilgarri jarri zitzaizkien eskuragarri. Litro bateko 14.742, litro erdiko 440.884 eta 0,813 litroko 50.400. Milioi erdi edalontzi berrerabilgarri baino gehiago erabiltzeak 14.167 kilo plastiko sortzea eta atmosferara 21.251 tona CO2 isurtzea ekidin zuen. Neurri honek beste batzukin batera Sanferminetako kale garbiketan jasotako zaborra 14% murriztu zuen. Murrizketarako beste zio batzuk hauek izan ziren. Ostalaritzaren elkarlana hondakinak edukiontzian utzita bezeroen sensibilizazioa zakarrontziak erabiltzeko eta jaiaz gozatzeko azturetan balizko aldaketa bat. Egunez, beirazko edalontzia erabiltzea. Ostalaritza establezimenduek bezeroei edalontzi ofiziala eskaintzen diete berdea eta udalaren armarria duena. Edukiaren araberako 3 edalontzi mota daude, litro batekoa, litro erdikoa eta 0,813 litrokoa. Udalak sistema osatua dauka jaietan egunero edalontzi berrerabilgarriak banatzea, jasotzea eta garbitzea bere gain hartuz garbitasun eta osasun baldintzak bermatzen dituena. Zerbitzuaren kontratua Barazdin gizarteratze esparruko fundazioa dauka eta 2020 eta 2021 baterako luzatzeko aukera dago. Edaria zerbitzatutakoan euro bat kobratzen da edalontzi berrerabilgarrirako. Edalontzia edari bakoitzerako aldatzen da. Edalontzi zikina jaso eta edalontzi garbi baten zerbitzen da, kosterik gabe. Edozein unetan itzul daiteke edalontzia, taberna horretan edo sareko beste batean, eta fidantza moduan inbertitutako euroa berreskuratu. Helburua ez da bildumatzea ahalik eta gehien itzul daitezen saiatzea baizik. Edalontzi gehiago egin behar izatea ekiditeko horrela, baliabide konsumo ere murriztuz.
Udala komunikazio kanpaina bat ere egingo du, herritarrei, bertokoei zein bisitariei. Edalontzi berrerabilgarria erabiltzearen gainean berri eman eta sensibilizatzeko. Botatzeko edalontzia ingurumenerako aukera txarra da, hona hemen zioetako bi. Erabilera bakarreko baliabideen konsumoa, plastikoa, energia eta ura eta hondakinak alferrik sortu eta ondoren bide publikoetatik jaso beharrekoak. Polipropilenoz eginda dago edalontzi berrerabilgarria bera bezala, baina hau behin baino gehiagotan erabiltzen denez, baliabide konsumo proportzionalki txikiagoa da. Edalontzi berrerabilgarria 6 aldiz erabilita ur, garbiketa barne, energia eta plastikoaren baliabide gastua orekatzen da botatzeko edalontziaren aldean. Eta Europar Batasunean 2020ko urtarrilaren batetik aintzinera debekatuta egongo da botatzeko plastikozko gauzak saltzea, bai edalontziak, bai maitresna, platerak, lastotxoak, bolsak eta hoiek bezalakoak. Auzitegi Nazionalak Alsasuko gazteen kontra ezarritako zigorra berresteko eskatu dio fiskaltzak Auzitegi Gorenari. Auzitegi Nazionaleko zigor arloko lehenbiziko sekzioak 2 eta 13 urte bitarteko zigorra ezarri zien auzipetuei. 2015ko urriaren 15ean 2 guardia zibilekin eta haien bikotekidekin izandako liskarrengatik. Terrorismoa egotzi ezarren. Agenteen kontrako atentatua, lesioak, desordena publikoak eta mehatxok egotzi zizkieten. Ebazpen horren kontra 8 kasazio helegitea aurkeztu zituzten zigortutako gazteen defensek, eta Ministerio Publikoak errekurso guztiak inpugnatu zituen, orain arteko ebazpenetan terrorismo delitua jasotzen ez dela ikusita. Gorenean helegitea jartzea ez dela egokia argudiatuz. Zigorra berresteko frogan nahiko dagoela uste du fiskalak, erasoa arrazoi ideologikorengatik gertatu eta biktimak guardia zibilak zirelako eta hori larrigarritzat jotzen du. Era berean Auzitegi Nazionaleko magistratuen ustezko alderdikeria ukatzen du fiskalak, naiz eta guardia zibilak domina eman eta epaile bat guardia zibil baten ezkontidea izan. Fiskaltzaren hitzetan modu partzialean aritu direnik ezin da defendatu. Auzitegiaren 2 ebazpenek zigorrak areagotu zituzten diskriminazioagatik biktimak guardia zibilak izateak akusatuen erasoak bultzatu zuela ulertuta, baina terrorismoa baztertu zuten. Madrildik Maria Txibiteri ohartarazi dio ez diola abala ematen abiatu berri duen bilera erronda egiteko, balizko gobernu aurrerakoiak EH Bilduren abstentzioaren beharra leukakeelako. Txibitek asteazkenean hasiko du bilera erronda gero abairekin, ahaldugurekin eta izquierda ezkerrarekin. EH Bildu horretatik kanpo utzita. Ferrazek aintzinetik finkatu nahi izan du bere jarrera ofiziala, Nafarroan gertatzen denak ez dezan zamatu haren hitzarmen estrategia beste erkidegoetan. Alderdi Sozialista Ciudadanos presionatzen ari da Voxi osasun hesia ezar diezaion eta presio hori egiterakoan behin eta berriz esaten ari da Alderdi Sozialistak ez duela negoziatuko ez Voxekin ez da EH Bilduriken ere. Ingurun mari horretan Ferrazek ez die utzi nahi EH Bilduren abstentzioaren beharra edukiko luken gobernu aurrerakoirik. Patxi Zubizarreta euskal idazleak bere azken liburua Julien Vinsonen hegaldia aurkeztuko du asteartean Kontestable Zibiboxeko Iruñeko udalak eta Nafarra Ateneoak elkarrekin programatzen dituzten jardueren barruan. Aurkezpena musikatua eta euskaraz izango da, Maio Oienart abeslarirekin eta Pello Ramirez musikariarekin batera. Saioa gaur arratsaldeko 7:00 hasiko da eta sarrera librea da, aurretik gonbidapena hartuta. Julien Vinson euskalari frantziarrak hegaldia egin zuen globoz, 1875ean, Baionatik irten zen Saturno izeneko globoan, eta zizurren erori zen, karlistak Iruña setiatzen ari zirenean.
Gertakari hori ardaz hartuta Patxi Zubizarretak poesia, narratiba eta historia folklorearekin eta linguistikarekin uztartzen dituen eleberri hau argitaratu du. Finean Saturno aerostatoaren eta Julen Vinsonen abenturak, zorienekoak nahi zoritxarrekoak, biltzen ditu eleberriak, simetria eta paralelismoetan sakontzen, gaiak eta garaia josten. Patxi Zubizarreta Ordizian jaio zen 1974an, Euskal Filologia ikasi zuen eta ordutik Gasteizen bizi da. Eskarmentu handia du haur eta gazteentzako literaturaren arloan. Eztia eta Ozpina, Pantaleon badoa eta helduendako hainbat lan arrakastatsu idatzi ditu. Jeans Ozkailuan mundua lo dagoen bitartean, Joan, 50 laranja bat zaborretan, hainbat lan euskarara itzuli ditu, batez ere arabiar mundukoak. Najif Mahfouz en Mila eta Bazgauean gauak eta Abdela Taiaren Salvazioko armada beste. Literatura beste disiplina artistiko batzuekin uztartzeko hainbat ikuskizun eta performance ere egin ditu. Maili Oienar Zuberoako kantarearen ordezkaririk gorenetakotzat jotzen da. Lurralde horrek jakindu Pirinioetako kantatzeko manera tradizionala bizi-bizirik mantentzen eta landa abestia desagertu beharrean gorde eta errespetatzen da. Zuberoko folklore eta abesti tradizio oparoaren eragin zuzenari ahots paregabea eta gaia hautatu eta interpretatzeko sensibilitate aparta eranzten dizkio Mailik. Bestetik, Pello Ramirez akordeoi eta biolontxelo jotzailea beste artista batzukin elkarlanean aritu izan da. Benito Lertxundi, Dulce Pontes eta Olatz Sugasti beste. Bere lehen lana 2005an argitaratu zuen Haize Oihalak izenburupean, eta oso harrera ona izan zuen kritika zein publikoaren artean. Lehen lan horren ondotik bestelako proiektu batzuk garatu ditu hala nola Eskuz lurrari eta itsasoaren emazteak. Apustu etxeen kontrako herri mugimendua sortu berri da Santu Zelai auzoan. Iruñeko zenbait tokitan apustu etxeak zabaltzen ari direlako kezkatuta daude bizilagunak. Fenomeno bereziki kezkagarria da eta Iruñeko zenbait auzotan zabaltzen ari dira etxeen gabe alakoak. Adierazi dute etxabakoitzen arrotxapean eta buztintxurin ireki dituzte apustu etxeak azken urteotan. Apustuek adikzioa sortzen dute eta beste droga batzuk ez bezala ez dute adikzio horren berririk ematen. Apustu egitea edonoren esku dagoela ohartarazi dute, ja taberna guztietan egin daiteke eta edozin txokotan daude apustu egiteko makinak jakinarazi dute. Apustu etxeek elkar bizitza arazoak sortzen dituztela ere uste dute. Gazte asko ari dira bertan elkartzen, zaborra sortzen da kalean, goizaldeko ordu txikitan zarata eragiten dute eta liskarrak ere izaten direla adierazi dute. 3 eremutan jardun nahi du Santu Zelain sortu berri den mugimenduak. Bata, apustu makinen instalazioa tabernetan debekatzearen aldeariko dira. Bigarrenik, apustu etxeen publizitatea debeka dezatela eskatzen ari dira. 3. auzoan zabaldu dituzten 2 apustu etxeen, Kodere eta Eurovegas, isteko lan eginen dute. Deialdi ere egin diete auzo lagunei, heldu den ostiralean ekainaren 7an Karrikagunean, Ildefonso Labayengo kalea 19. zenbakian asanblada irekia eginen dute eta parte hartzeko gonbitea luzatu dute. Osasun eta Hezkuntza departamentuek medikuen, farmazeutikoen, estomatologoen eta odontologoen elkargo profesionalek eta erizaintzakoak, familiako medikuntzako eta lehen arretako, Nafarroko sozietateak eta tabakismoaren prebentziorako Nafarroko batzorde nazionalak ikastetxeentzako hezkuntza proposamena egin dute elkarrekin. DBH-ko eta lehenbiziko batxilergoko eta lanbide heziketako ikasleen artean tabakoaren kontsumoa prebenitzeko helburuarekin. Nafarroko Gobernua kultura zuzendaritza nagusiaren bitartez herri kultura tradizionala zabaltzeko proiektuei zuzendutako sustraiak raizez 2019 laguntzak Nafarroko 15 kultur entitateri ematea erabaki du.
60.000 euroko guztizko zenbatekoa duela deialdiak askotariko proiektuak garatzen laguntza du helburu, hainbat esparrutan hala nola, bertsolaritza, dantza, musika, ondare inmateriala, dokumentazio eta kultur programazioak. Laguntza hauen bitartez Nafar kultura, ondarearen balioa nabarmentzeko jarduerak gauzatzen dituzten elkarteak indartzen lagundu nahi dute. Hauexek dira diruz lagundutako kultur entitateak. Nafarroko bersozale elkartea, 9.600 euro, Nafarroa bersotan, Nafarroan bersolaritza sustatzea proiektua gauzatzeko. Hortzadar Euskal Folklore elkartea 3.900 euro, Nafarroko ondare inmateriala ezagutzera ematea xede duen Hortzadarren 2019ko kultur zikloa proiektua gauzatzeko. La Pamplonesa Kultura elkartea 2.150 euro, Cervantesengandik Turrillasengana proiektuak gauzatzeko. Euskal Dantzarien Biltzarra 9.600 euro dantzaz bidea egiten, bira eta bira proiektua gauzatzeko. Olentzeroren lagunen elkartea 9.600 euro, Olentzero 2018 Iruñan proiektua gauzatzeko. Elutxeder elkartea 1.125 euro, Erroak mugako lurraldea proiektua gauzatzeko. Alzadi Leitzako kultura elkartea 4.000 euro, Orantzaro Leitzako Olentzero proiektua gauzatzeko. Angiluerreka elkartea 1.800 euro, Agramondarren eta Beamondarren arteko bakearen sinaketaren antzespena proiektua gauzatzeko. Irati Bortuak elkartea 7.081 euro, Aezkoa Arita Orratz ikerketa proiektua gauzatzeko. Oberena erakundea 3.464 euro, Azpilagainako ezpata dantza dantzari txikien 6. jaia proiektua gauzatzeko. Duguna folklore taldea 4.865 euro, Ezpalak dantza tradizionalaren nazioarteko jaialdia proiektua gauzatzeko. Garaitzeko hasi kultur elkartea 5.300 euro, Gure sustraiak 3 proiektua gauzatzeko. Jo ala jo kultur taldea 5.380 euro, Mutil dantza eguna Piriniotan dantzan proiektua gauzatzeko. Orreaga fundazioa 8.540 euro, Orreaga 768 proiektua gauzatzeko. Eta azkenik, Banden Federazioa 7.848 euro, atzoko Nafar musika egungo belarrietarako proiektua gauzatzeko. Hilabete eskais falta da San Ferminetarako, baina atzo goizeko 10etan hasi ziren Iruñan enzierretarako esia jartzen. 56 personaz osatutako taldeak egingo ditu lehen lanak Kallejoian Zezen plazaren inguruan. Aldazan haien zurgindegiko langileak egurrezko oholak berrikusten eta ordenatzen ari dira egunetan. 900 zutoin, 2.700 ohol eta 2.500 falka. Atzo hasi eta hilabete osoan zehar pixkanaka egingo dute muntaketa lana. Azken esiak ostera Amaia eta estafeta kaletakoak uztailaren 6an jarriko dituzte. Urtero materialaren 2% inguru berritu behar izaten dute egurra ondatu egiten delako. Elementu bakotxa aurrez finkatutako segurtasun egiturako pieza bada eta urtero toki berdinetan jartzen dituzte. Zenbakiak eta letrak konbinatzen dituen kode bat jarraituz. Uztailaren 6an hasiko dira San Ferminak eta egun horretan amaituko dute esiak paratzen. Gaur goizean txukun, arratsaldean lainoak ugaritu egingo dira eta zaparradaren bat bota dezake. Goizean goiz hego-mendebaldeko haize bizia ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuko da, temperaturan aldaketarik ez. Asteazkenean zerua oso lainotsu egongo da egunaren lehen partean, arratsaldean lainoak gutxituko dira. Zaparrada txiki ertaina botako ditu eta baliteke zenbait tokitan trumoitxoak izatea bereziki egunaren lehen partean. Mendebal, ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura minima gutxi edo nahiko jaitsiko dira eta maximoak asko jaitsiko dira.
Ostalaritza establezimenduak udalak Sanferminetarako proposatu duen edalontzi berrerabilgarriaren sistemari atxiki altzaizkio. Alsasu auziko zigorra berresteko eskatu dio fiskaltza gorenari. Ferrazek Maria Txibiteri ohartarazi dio ez diola abala ematen abiatu berri duen bilera erronda egiteko. Balizko gobernu aurrerakoiak EH Bilduren abstentzioaren beharra leukakeelako. Patxi Zubizarreta euskal idazlearen Julian Winsonen hegaldia liburuaren aurkezpen musikatua egingo du asteartean Kondestableko Zibiboxen 7:30 aurrera. Apustu etxen kontrako mobilizazioak hasi dituzte Santuzelaia auzoan. Gobernuak eta osasun erakunde profesionalek tabakismoaren aurkako hezkuntza proposamenak egin dituzte. Nafarroan kontsumitzen 14 urterekin hasten dira. Kulturak herri kultura tradizionala zabaltzeko proiektuetarako laguntzak eman dizkie 15 nafar entitateri. Atzo hasi ziren Sanferminetako hesia jartzen.